Bedia oinez ezagutzen, eroso ugarteko ibilbide erosoan. Gaurko ibilbidea, leku baten hasi eta leku berean amaituko dugu, Bedian. Mundua biribila dan seinale. Plazatik urten eta joan da joan plazara helduko gara. Beinolako lanbide zaharrak gogoratuz. Izadiaren doinu estiak entzunez eta orainaren garrasi latzak jasanez. Hasteko, Lemoara bidean, hainbat auzotan zehar, Jauregi, Ibarra, Barroeta eta Aldai. Gero, basoaren magalean murgilduko gara, Zaukutzara heltzeko. Eta handik, barriro herrirako bidea hartuko dugu beste hausune honek igaroaz. Utxarain, Ugarte, Eroso eta Asteitza. Bai, mundua biribila da. Bedia, Arratia eskualdean dago, Galdakao eta Lemoa bitartean. Bilbotik atozela, lehenengo herria da, Arratian sartzeko atea. Herria luzetara hasi da, tantai arrakalatu baten antzera, 3 zauri sakonek zeharkatzen dabe eta 240 errepideak, Ibaizabal errekeak eta trenbideak. Auzoak eta etxeak mehatz egon izan dira lur eremu zabalean. Gaur egun, asko hasita dagoan plaza ingurua izan da beti herriaren bihotza. Herrigunean ezer handirik bada, eleizea dugu handiena. San Juan Bateatzailearen eleizea. Ez da hain zaharra, 1742koa. Izan be, ordurarte Galdakaoko Eliz parrokiaren ardurapean egoan ermitea zan, Bediako Kolasino legez. Izen hori, Kolasino, euskeraz herriaren izentzat erabiltzen da. Kanposantu zaharraren aztarna bakarra plaza-plazan dago, Samaria Ronaren monumentua. Baina egoten zen zabalik, esan zut, ormatxue eukioen, baina bajue, hori. Da ateak gero ifiniutzien. Eta eukite zituzen panteoiak, baina panteoi ezin zen, baina kurutze marmoloko zuriek, baina zelaien tunbea. Da holan egoten zen norma bastarretan. Da gero erdin, burruinezko kurutzeak eta holan. Da larroza asko. Da kapiliak, ez dakit gerrak bota bauen edo, ze hori etzea be, batzok idana be, hori be bombea bota jeuen. Eta abadetzea be bai. Ricardo Inurria eskultoreak egina da. Eta 1947an jarri eban, Juan Telesforo Artetxeren omenez bere izeneko fundazioak. Artetxe, herriko aberatzongile bat izan zan. Gaur egun be, eleizearen bitartez herriaren zat izenteuta dago bere ondasunen ekarpen txiki bat. Herriko plaza inguruan batzen dira, eleizeaz gain, beste zerbitzugune gehienak. Eskolea esaterako, nahiko barria da, 70ko hamarkadakoa. Aurretik egoanaren leku berean egina. Marcelino Uribiondo izena dauka, herriko gizon ospetsu horren omenez. Don Marcelino organo jolea zan, Eleizako koruko zuzendaria, sakristaua eta maisua. Eleizaganeko lokaletan eukan bere eskolea, eskola pribadua esan daigun. Herriak egin elzan omenaldiaren oroigarria Eleizpean dago. Gure ibilbidean, Jauregi auzorantza egingo dugu. Txokolateria esaten jakon etxea daukagu lehenengo. Arratiako tranbiak bertan eukan geltokia. Jauregi edo Jauriko etxeak Bediako lehenengo pisu etxeak dira. Aurretik hor, Jauretxea egone izan, Jauregi zuria, edo lekukoek esaten daben moduan, Jauziri, eta hortik hartzen dau auzoak izena. Ondoan dagoz, Jauregi bekoa, Jauregi zuria zaharra eta Jauregi zuria barria. Aurrekoaren aztarnaren erakusgarri. Gure ibilbidean, Ibarra auzora heltzeko etxea adosatuen urbanizaziotik igaroko gara. Kaminotik, sarreran, baserri auzunea daukagu. Hortxe dagoz, errementariena eta Ibarra beste batzuen artean.
Aurrera eginda, Bediakoleara helduko gara. Deigarriena palazioa dugu hemen, aldi baten aberatzen erakusgarri, etxe amesgarria zan. Iturri, frontoi eta guzti, arboladi eder baten barruan. Hor berton, zentralaren astarnak dagoz. Bediakolea izenak argi erakusten deuskunez, olea izan zan beinola. Handik gerora, argi interra sortzeko zentraltzat erabili izan zan. Guk, errekearen beste kaldera egingo dugu. Aurrean agertuko jakuz tren geltokia eta trenbidea. Ganetik igarota helduko gara Barroetara. Hemen beste auzune bat daukagu. Lehenagoko baserri ederrez jantzia. Barroeta, Goienengo barri, Patroena barri, Patroena eta Goienengoa. Arnasa osasungarria hartzeko leku ezin hobea. Aurrera eginda, eroso ugarterako bidea, jente askok paseorako erabiltzen dauena. Baina guk ezkerrera egingo dugu, Aldaira. Azelako aldazgorea Aldaiko etxera heltzeko. Zenbat behar, ez behar eta egin behar bizitzaren aldatzean. Handik aurrera, basaiaunak eta basandereak izango duguz bidelagun ibilbide luzean zein laburrean. Laburretik, utxara inondora helduko gara. Luzetik joan ezkero ostera, zaukutzara, edo bertan esaten da moduen sekutzera. Hemen, zaukutza barri etxea dago bakarti. Gaur egun aldundiak darabil basolanetarako. Hortik atxina, arboladuiaren itzalpean egingo dugu aurrera, errekastoaren murmurio baketzua lagun. Inguru honek badirudi, zurezko azala daukala, arrizko gorputza eta burdinazko bihotza. Errekako harri gorriskek erakusten daben burdina koloretik. Utxarain edo utxine izango da hurrengo geldiunea. Utxarain Etxebarri errotea zotinka dago. Izan be, errotarriari soloan emoten jako jaten. Baina orain, txorromenta daukanean korromenta falta eta korromenta daukanean txorromenta. Urreratu ala, landa zinguratutako auzune osoaren ikuspegia hartuko dugu. Baserri ederrak ditu ala. Etxe zuri, utxarain bekoa, utxarain goikoa, errekagorri, kareaga eta etxatxu. Bertan dago, erropak garbitzeko eta ganaduak edateko erabilten zan askea. Auzunetik urtekeran, utxaraingo olea edo utxingolea dago. Aldi baten, olea izan zana. Handik lasterrera, ugartera helduko gara. Hor dago ugarteko eskolea. 20. mende hasieran Bizkaiko aldundiak Bizkaia osoan jasotako auzo eskolen sarekoa, euskerearen auspo bizigarria. 70ko hamarkadar arte erabili izan da. Ugarte zarra etxean, herriko tabernea egoan, bolatokita guzti. Ibarretxe baserriaren ondotik, erosorantzagoa zela, Santo Tomas eta San Rokeren ermitea daukagu, albo aterpe babesgarriagaz. Hor da Santu bi, San Roque eta Santo Tomas dauz. Lehen itezan Santo Tomas. Bai, gero jai egiteko guden, pasezan San Roquera. San Roquera pasezan, bai. Auzo honetan, Etxebarriak egin dira, baina herriko etxerik zaharrenetako ape berton dagoz. Bengo etxe zarra, bengo Etxebarri, artea Baroena, Basterretxe goikoa. Hemendik aurrera, Barroetara doan bidea daukagu. Gu ostera, trenbidea zeharkatu eta errekaren bestaldera joango gara, baina oraingoan Asteitzako zubitik. Edadeko jenteak ondinobe gogoratzen dau, Bediakolean moduan, lehen txanelean zeharkatzen ebela errekea. Txanela bastazien. Alde batetik bestera, horra astuin egotezan txanelea, da bastazien. Errekea gonburu datorrenean bildurgarria da uraren indarra. Baina, lehenago, hortxe ikasten eieben herriko mutikoeku gerr egiten. Uger, askea, esaten jakon, atxak egiten zulu bat, da antxea ikizigin duen, emeko gazterik eginak uger. Da gero,
kizi orduen, hemen emeti bideti joan da, hor kausea, hortik fabrikera, Filistoneko fabrikera, kause eguan, kanala. Da, han kanalean egiten gendu gero uger. Han jaikezi orduen uger, hor zegoen, ospare zerik. Asteitza, beste auzune bat dugu. Zelai baten inguruan, etxe moltzotxua daukala. Palazioa esaten jakon etxea dago bertan, eta baserriak bebai, eperrena eta estarta. Baina aspaldian, askotxu aldatu da Asteitza. Hemendik amen baten helduko gara errepide nagusira. Eta handik, herriko plazara barriro, gaurko ibilaldia amaitzeko. Auzo, auzune, etxegune eta baso inguruak igaro ditugu. Bediak hori dan hori eskaintzen deusku. Bizitza biribilian lantzeko gunea dugu bedia.